¿Quieres? Sí, no. Vale, va, yo quién. Ah, yo aquí. Yo con espacio. Es que me estoy quedando sordo. Mejor. Mañana tengo otorrino a las 9:30. Oye. Para información de todo. Bueno, arratsaldeon. Lehendabizi eta eskerrik asko etortzeagatik, hasiko gara kulturari bultzada kirola eta euskara informazio batzordearekin. Empezamos con el orden del día. Primer punto, aprobación si procede del acta de la sesión de la comisión del 15 de diciembre de 2022. No sé si alguien tiene algo que comentar respecto al acta. ¿No? Bueno, pues vamos a esperar un segundo. Bueno, estábamos, Lourdes, todavía en el primer punto del orden del día, así que no te has perdido nada. Comentaba la aprobación del acta de la sesión de la comisión del 15 de diciembre del 2022. Si nadie tiene nada que comentar, lo damos por aprobado. Bai? Vale, eskerrik asko. Aurrera jarraituko dugu. Berri ematea, dación de cuenta, punto 2, bigarren puntua, kilometro zeroko valorazioa, kultura arlotik. Arratsaldeon. Gaur Marian eta biok gatoz kilometro zero egitasmoaren ondorioak azaleratzera. Os ponemos la presentación. Vale. Voy a repetir un poco el mismo esquema vamos a repetir el mismo esquema que mantuvimos en otras presentaciones, y es como la presentación hay parte en euskera, pues la haremos en castellano, y a la inversa, cuando esté en castellano haremos en euskera. Kilómetro Cero es un programa que se crea específicamente en 2020 a raíz de las consecuencias de la crisis sanitaria, pero ya a partir de 2021 y también en 2022 es una mirada, un criterio que empieza a insertarse en la programación habitual de cultura, ¿vale? Lo que trata de fomentar es la programación, la compra de obra artística con artistas locales, ¿vale? Entonces, se trata de un programa de apoyo al tejido cultural local, de acercamiento a la ciudadanía, se fomenta el pequeño formato y los espacios no formales, se suele dar a través de la prestación de servicios mediante contrato y también, como decía antes, a través de la compra de obra artística. Este año en concreto, pues destinando 8.000 euros a esa cuestión. Como decía antes, las actividades Kilómetro Cero los conciertos, las propuestas artísticas que se programan ya van en la agenda cultural con la etiqueta de Kilómetro Cero, y entre otras cuestiones que hemos tenido, o entre otras propuestas que hemos tenido este año, pues tenemos la de danza de Neriari de Nunavut, o de Velates, que fue un concierto en la programación de verano, los talleres de magia que han estado en distintos barrios durante el verano también, y para la conmemoración del 1522, pues distintos conciertos, de los 3 que ha habido, 2 de ellos de programación local. Tenemos también el circuito de conciertos acústicos en bares, que lo que trata es de aunar artistas locales con establecimientos de aquí de la ciudad. Se han organizado un total de 12 conciertos este año en 2 momentos. Uno en primavera, en marzo-abril. Luego da paso a la programación de verano, que ya se suele hacer en calle, y cuando vuelve el otoño, de nuevo, entre octubre y diciembre, se organiza otra tanda de 6 conciertos. Los grupos que han intervenido normalmente, como digo, son locales, de diversos estilos y en pequeño formato, con una producción muy básica, ¿vale?
Aquí os ponemos unas tablas donde aparecen los de la primera tanda, los que se hicieron en primavera, la fecha, el establecimiento y el grupo, y aquí los que se hicieron en la segunda tanda con el mismo planteamiento. Vale, por comentar las valoraciones que hemos recibido a raíz de este circuito acústico en bares. En los cuatro planos los grupos musicales lo han vivido como una oportunidad y una visibilidad que de otra forma quizás no tendrían. Para los bares y los establecimientos ha sido pues el tener más afluencia de público y además de público que quizás de manera habitual no suelen ver en esos establecimientos, y además el hecho de poder establecer sinergias con los propios grupos para en adelante incluso organizar por su cuenta actividades similares, cosa que valoramos muy positivamente desde el área, y para el público ha sido como una actividad distinta y con buena acogida. Desde el área de cultura, para nosotros es una oportunidad para seguir sentando bases y seguir explorando vías. Pues, por ejemplo, este año el planteamiento es llevarlo a más barrios, a más establecimientos, a mayor diversidad. En relación con Irún Zuzenean, bueno, en su momento ya vinimos a explicar las conclusiones del festival, pero también tenemos la marca Kilómetro Cero en tanto en cuanto programamos con un grupo local que era Malforta, luego con 2 grupos guipuzcoanos que eran Espala e Impacto Vudú, y con 2 grupos autonómicos que eran Maren y Dupla. Y por último, pues por poner el último ejemplo de donde insertamos la mirada de Kilómetro Cero, están los actos institucionales tales como el acto de Pío Baroja, en el que participaron tanto los estudiantes del conservatorio como la artista escénica que hace propuestas de danza, Miriam Pérez Cazabón. Bueno, como ha avanzado Elvira, otra de las aportaciones de Kilómetro Cero se refiere a la adquisición de obra, sobre todo enfocado a incorporar al patrimonio municipal obra de artistas locales. Es el tercer año en el que se realiza esta acción, y concretamente en esta ocasión, con los 8.000 euros que teníamos de dotación en el apartado de inversiones, se ha adquirido obra de Susana Ferreira, Elena Albusto, Susana Zaldívar y Eugenio Ortiz. Son en respuesta a demandas que se han recibido en el área. Ha habido alguna otra demanda que ha llegado posteriormente, una vez que todo el expediente estaba lanzado, y por tanto ya no había crédito para atender a esa demanda, y así se ha hecho saber a la interesada. Aquí tenéis alguna imagen de los cuadros que se han adquirido. Como os digo, está el expediente en proceso, bueno, se ha tramitado, y en breve recibiremos las obras que se incorporarán a ese patrimonio municipal y que, bueno, podrán mostrarse más adelante. Bale, eskerrik asko Marien eta Elvira, ez dakit galderaren bat dagoen. Bai, Lander. Bai, kaixo, arratsalde on denei, bere momentuan aipatu genduen positiboa, ikusten genuela positibo bezala, olako jarduera musikalak eramatea tabernetara baita ere, merkataritza eta ostalaritza pixkat dinamizatzeko, ezta. Galdera da, ea nola izaten den prozesua, behaiek jartzen dira zuekin harremanetan, arloa jartzen da harremanetan zenbait tabernekin, nola izaten da prozesu hori? Jakite zeinak da kanpixkat ekimen hori? Bai, egiten dugunaz naiz joitz, oroitzen orain zein dan ostalaritzen inguruko dagoen elkartea, danak bat hori da. Orduan beraien bideratzen dugu, eta gero edo hortiz kanpo etortzen badira proposamenak baita kontuan hartzen ditugu kudeatzerakoan. Urrengo urteari begira nahi duguna da gainera zabaldu esate baterako tabernak eta hortan ari gara. Baina printzipioz danok baten bidez egin du aurten. Eskerrik asko Unate, beste galderaren bat? Ez? Marien, ez dakit zer zenukan esateko? Ez, bale.
Horrela jalaituko dugu orduan, hirugarren puntua, lehenengo 3 hileko kultur programazioa, programación cultural del primer trimestre. Elvira, Marian... Bai, berriz ere biak batera egingo dugu azalpen hau. 3 hileko programazioan, arloka egingo dugu esposizioa. Lehenengo eta behin, zinean, badakizue Doku Irun programa daukagula, programa hau urtarrila eta maiatza bitartez, 3 hileko programazioarenez, urtarrila eta maiatza bitartez, hilean behin egingo da programazioa, formatua mantenduko da, aurkezpena, proiekzioa, eta gero solasaldia edukiko dugu. Proposamen honetan saiatzen gara oreka bat mantentzen programazioan, hau da, proiektatzen diren pelikulak dira normalean tokiko errealitatea saltzen dutenak, eduki sozialekoak, baina ere bai publiko zabal batetara doazen edukiak edo filmak. Aurkezpenetan normalean gonbidatzen ditugu filman implikazio bat eduki duten pertsonak, izan daiteke zuzendaria, gidoilaria edo dena delakoa. Baita ere filmetan jaioak diren pertsonak edo filmaren gaiari buruz jaioak diren pertsonetaz. Beste aldetik daukagu 1885 programa, animazioa dun zinema programa bat da, eta 3 hileko honetan otsailaren 12an egingo dena. Tematika oraingoan izango da Japoniar zibilizazioa. Orduan 2 proiekzio emango dira, film labur bat eta beste luze bat. Kasu honetan La princesa Mononoke izango dena. Eta gero zenbait aktibidade programatzen dira eta Japoniar kulturarekin lotutakoak. Bestetik, beste arlo bat, musika arloan, daukagu Ricardo Requejo zikloa, bere konsolidazioa dauka hiri programazioan, urtarrila eta maiatza bitarte, hilean behin ere programatzen da, eta ganbarako kontzertuak izan ohi dira. Bere foko printzipala da, hiriko musikariei ematen zaiela aukera kontzertu hauetan egoteko. Besteak beste, Josetxo Silguero saxofonista edukiko dugu, Iñaki Gezala pianista, Oiaso Kamerata dela Arizko talde bat, Anen Kabo gitarra jolea eta Naroa Zuazua flauta jolea. Bestetik, ohiko gure musika programazioan, urtarrilan izango ditugun kontzertuak, izango dira Goizargi Gospel eta Irungo musika bandarekin emango duten kontzertua, eta bestetik Ismael Serrano. Otsailean, omenaldi bat izango dugu, Mark Laneganeri egingo zaien omenaldia, Petian Band Petian Banden eskutik. Eta martxoa apirilean, lehen aipatu bezala, Kilometro Zeroko kontzertu akustikoen lehenengotan da hasiko da. Ohiko programazioan ere txertatzen dira dantza eta antzerkiko edukiak, horresate baterako urtarrilean izango dugu ohiko hitzordua Pirritx Porrotx eta Madri Mototxekin, eta otsailean eskainiko da familientzako tailerra eta lehendakari gaia antzezlana. Martxoan berriz, Winona and Grace, Love Ladies on Feet eta Daska dantza taldea izango dugu Amaia Kulturzentroan. Erakusketei dagokienez, urtarrilean inauguratuko dugu erakusketa Amaia zentroan, kasu honetan ez daguk kulturan antolatutako ekintza bat baizik eta oroimen historikorako bulegoak antolatutako ekintza. Eta hor jasoko dira Gerra Zibileko umeak egindako marrazkiak. Otsailean inauguratuko da inauterietako kartelen lehiaketa, eta martxoan Irun 1522ko erakusketa Euskodron elkartearekin egina.
Hori Amaia kazetan, gero dakizuenez, Mentxugalen jarraituko dugu gure programazioarekin, oain inauguratu berri dugu Jose Zugastiren erakusketa, Itxaso eta loturak, Maria Marres, eta martxoan irekiko dugu Aurora Bengoetxearen erakusketa. Eta erakusketerako 3. espazioa kulturatik kudeatzen dena da laboralkutxa eta hor dakizuenez, irizpideak pixkat ezberdinak dira, hor bai jasotzen dira eskaerak, publikoak egiten dienak, eta eskaintzen zaie lekua beraiek erakusteko. Normalean urtean 4 erakusketa egiten, hiruhilabetean 4 erakusketa ematen dira, eta hori duzue aurtengo lehenengoak. Oiko programazioan ere txertatzen dira, esate baterako, En busca de tu aventura, hor bidaiak dira protagonistak, hilean bitan egiten da, eta aurtengo programazioan izango dugu esate baterako Vuelta al País del Cano de Ander Izagirrerena. Eta nabarmentzeko baita urteko zita Itxaspeko zinemaren nazioarteko zikloarekin, Amaia kazetan izango duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko biei berriz ere, galderaren bat, honi buruz, bai Lander? Bai, Nikolas Gerendiain elkarteak antolatzen duen erakusketa zeri buruzkoa da? Ze pantalla pixka eta azkar pasa ez du eta igual ez naiz konturatu. Ez, hori da laboralkutxa aretoan egiten diren esposizioak eta hori Nikolas Gerendian elkarteak eskatu duenez, beraiek jakingo dute zein den eduki zehatza. Baina guk hor bakarrik espazioa lagatzen dugu, ez dugu edukian eskua hartzen. Bale, mi esker. Beste galderaren bat? Ez? Bale, orduan aurrera jarraituko dugu, 4. puntuarekin, ibultzadatik, 7. bono campaña, 7ª campaña de bonos de impulso de ciudad. Fernando, supongo. Fernando. Arratsaldeon. Bueno, lo primero, pedir disculpas porque en la convocatoria aparece 7ª campaña y todavía estamos en la 6ª. Ha habido un pequeño desliz con el número. Sin más, dar un poco cuenta de los números definitivos de esta 6ª campaña, que, como decíamos en anteriores comisiones, contaba con 20.000 bonos, con un total de 232 establecimientos participantes, 203 comercios, 23 de hostelería. Finalmente han sido 17.413 los bonos canjeados de los 20.000 que se pusieron en circulación en aproximadamente mes y medio, mediados de noviembre y mediados de octubre y hasta finales de noviembre. De esos, algo más del 90% han sido canjeados en comercios y un 9,5%, 1.665, han sido canjeados por los establecimientos de hostelería. También destacar que han sido 8.259 las personas irundarras que han canjeado al menos un bono. Algunas de ellas han canjeado 4, 5, 6, pero por lo menos 8.259 personas han canjeado algún bono. Y lo último, hay una pequeña rata ahí, en final son 2.587 los bonos que por diferentes motivos no se han canjeado. Fundamentalmente en este caso son o bien porque la actividad comercial tampoco es de una venta continua. Imaginaos, por ejemplo, un comercio que vende puertas. Pues claro, dice, al final no vendo 80 puertas durante todos los meses, ¿no? O sea, un poco así. Y en algunos casos, también en hostelería, que nos han llegado. Sí que percibimos que hay un ligero menor porcentaje de canjeo de los bonos en la hostelería respecto a lo que es el comercio. Eskerrik asko, galderaren bat honi buruz. Ez, aurrera jarraituko dugu. 5. puntua ere bai hiribultzadatik, Gabonetako programazioa, programación navideña, impulso de ciudad. Kaixo, arratsaldeon.
Aurreko hilabetean komisioan komentatu genuen pixka zeintzuk izango ziren jarriko genituen edo espazioak, eta esan genuen programa oraindik ez zegoela itxita, eta orduan programa ja hasi den arren, egokirutu zaigu ekartzea eta kontatzea bukatu baina lehen. Lehenik eta behin, aurtengo kartela Maio Gurza ilustratzaileak egin du, eta baita ere handikiko eta herrian zehar eta programan eta ikusiko dituzuen marrazki ezberdinak hemendik aterata daude eta hori aurtengo imaginari. Esan bezala gitaraua oinarrituta dago gune desberdinetan, horietan naiz zainbeste sartuko, baina izotz-pistak, txirrista, merkatua, eta horiek egongo dira abenduaren 16-tik urtarrila hasiera erdialdera arte. Eta, bai sartuko naiz pixka programa banatu zaizue, ez da bakarrik hiribultzako programa, hau da programa bat Irungo udaleko arlo desberdinetatik, kultura sailetik, edo kiroletik, edo euskeratik, gazteritik eta antolatutako ekintzak badaude hor. Baina, ni zentratuko naizena azaltzen pixka bat, ze berrintasun edo dauden aurtengo hiribultzako programan. Orduan, lehenengo berritasuna bazan, 16 eta 17 aurreko ostiral eta larun batean, nolabait Gabonei hasiera edo emateko ekintza bereziak egin zirela, ostiralean izan zen sargia gunean eta gehiago aurre zuzenduta, eta larun bat arratsaldean Gabonetako krosaren ondoren Kolon espazioan hainbat ekintza egin ziren, musika, dantza, piroteknia ere ontzan, arratsaldeko 6-etatik 10 arte. Eta gero, esan genuen bezala egunero ekintzaren bat egongo da, eta pixkat lan horretan saiatu gera, hemen hori, esan bezala jaso ditugunak arlokoak dira, eta agian horrazpimarratuko genukena da, berritasun bezala zinea ere, hiru zine saio edo antolatu ditugula. Eta horrez gain, hainbat ekintza ere egongo dira Sargiako ludotekatik antolatuak, hemen ez daudena jasota, egun askotan horrekintzak badaude. Eta bestalde ere azpimarratzekoa gure arlotik, Bidaxo pelkarteak ere hainbat ekintza antolatu ditula. Eta bere sare sozialetan eta banatzen ari direla. Eta, hau izango litzateke abenduko gitaraua, eta, urtarrilekoa bai saiatu gerena da, jartzen batez ere indarra Irungo elkarte edo taldeak izan zitezen, eta, pixka bat horiek edo betetzeko, bai kanpoko talde batzuk edo ekintza batzuk ekarri ditugula. Baina oroar hori hemen inguruko taldeak dira. Markatu. Eta ja bukatzeko Gabonetako azoka, etxetxo edo daude, eta orduan egin duguna da denek parte hartzeko 5 taldetan edo 5 franjetan banatu ditugu 3 aste hauek, eta dira 6 eskulanetan eta eskulan elkartearentzako, eta 14 beste merkatari desberdinentzako. Eta oraingoz komentatu digutenen arabera, nahiko mugimendu egoten ari da, eta beraz horrela jarraitzen duen Gabon guztietan. Bale, eskerrik asko Irati, ez dakit galderaren bat dagoen puntu honi buruz. Bai, Jokin. Zer da, hau jaso dugun zera, ez? Zera. Programa, bai. Hau da programa hori, bai. Nola kudeatzen da publizitatearen kontua zeren? Egon du naiz ikusten eta, daude, enpresa asko, ez? Subentzionatzen dutenak edo diruz laguntzen dutenak hau, baina ia denak erdera hutsez daude eta euskeraren kontua nahiko egoera penagarrian dago landuta, ez dakit hori nola jorratzen da, edo... Hori ez da gure arloko... Esan bezala bada udaletxe ez guztiaren programazioa ateratzen dena, eta azkenean enpresa bat arduratzen da, eta enpresa da
akordiak egiten dituna edo publizidadea lortzeko. Eta horren truke, antolatzen duna da, prestatzen duna da programazio, orduan, ez dakit urren gurterako edo kontutan hartu ezakegu. Bai, nik proposamen bezala igual taldetik bai egingo genuke hori. Publizitatea kontratatzen den momentuan, euskerarekiko, nolabaiteko, jarrera proaktibo bat, edo zen iaia gehien erdera hutsez dago, felices fiestas, eta ez dakiz zer, lehenengo 12 iragarkietan, kenduta udalekoak dezienak, erdera hutsez daude, eta nik uste dut hori, mintzate, kontu pixka batekin landu beharko genukela. Ez, puntualizazio bat hori, ez du udaletxea kontratatzen, baina bueno. Bale, eskerrik asko Jokin, aurrera egingo dugu 6. puntuarekin, abenduaren 23ko pilota jaialdia, Festival de Pelota el día 23 de Deportes, Pablo. Bai, arratsaldeon denoi. Hoxe, kiroletatik aurkeztea gatoz, ostiral hontan, hilako 23an, jolastuko den eskuz binakako txapelketako partida. Gaur bertan egondu da material aukeraketa, eta partidua arratsaldeko 9:00 hasiko da, promoziozko partida, eta bigarren partida estelarra, binakako txapelketarena, 10:00 eta 4 aldea hasiko da, eta bertan Ezkurdia Martija eta Jaka Aranguren arituko dira. Partidua dagokionez, bai goraipatu nolabait ere, Ezkurdia, aurten golauterdiko txapelduna etorriko dela bigarren aldiz Urantzura, eta Jaka, orain dela 2 urteko banakako txapelduna ere, bertan arituko dela partiduan. Partidua ETBk emango du, ez zuzenean, ze ostiraleko ETB kantxako programa 10:00 hasten da, orduan hor dekalaje badago, ordu beteko dekalajea, baina bai disfrutatu ahal izango dugu bai bertan, zein ETBz. Eta bukatzeko, sarrerak erosi nahi dunak, entradas fronton web horrian eskugarri daude, eta ea animatzen garen, da partido politaz disfrutatzeko aukera dugun. Besterik ez. Bale, Pablo, eskerrik asko. Galderaren bat honi buruz. Aurrera jarraituko dugu, 7. puntuarekin, euskaltegiko matrikulazioa, euskera arlotik. Miren, bai. Kaixo, arratsaldeon. Azaroaren 28tik abenduaren 9 bitartean izan dugu lanai programako bigarren txandako izen emate epea. Bigarren txanda urtarrietik apirila bitartekoa izango da, eta jasotako izen emate guztiekin 6 talde jarriko ditugu martxan, goizeko ordutegian, 9:00 ordu bata eta 4:00, astelehenetik ostiralera. Eta 54 ikasle bildu ditugu talde hauetan, horietatik 37 emakumezko eta 17 gizonezko. Bestalde, komentatzea ere, euskaltegian baditugula urrian martxan jarritako taldeak, urritik ekainera bitartekoak, eta 7 bat eskari jaso ditugu talde horietan ikasleak txertatzeko urtarrietik aurrera, eta, aztertu dugu gaia, eta 7 eskaera horiek onartuko ditugu, eta talde horietan txertatuko ditugu. Eskerrik asko, ez dakit galderaren bat dagoen hori buruz. Aurrera jarraituko dugu, 8. puntua, 2021ko 2022 ikasturteko diru laguntzak, euskara arlotik ere bai? Euskara arloak euskarazko jarduerak laguntzeko diru laguntza lerroak ditu, eta jarraian 2021-2022 ikasturtean diruz lagundu diren ekimenen berri emango dizuet. Euskeraz baietz programari dagokionez, programa honen bidez Irungo ikastetxe, institutu eta guraso elkarteek eskola orduz kanpo antolatutako jarduerak diruz laguntzen dira, eta 21-22 ikasturtean 36 egitasmo lagundu dira. Horietan 2288 ikasleek parte hartu dute. Bestalde, guere bertxotan programari dagokionez, programa honen bidez, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikaslentzako bertsolaritzaren inguruko ikastaroak diruz laguntzen dira,
eta 21-22 ikasturtean 7 ikastetxetako 24 talde lagundu dira diruz. Eta horietan 575 ikaslek parte hartu dute. Bestalde, hizkuntza ohituretan eragiteko asmoz, Irungo institutuetan euskararen erabilera indartzeko sentsibilizazio egitasmoetarako ere diru laguntzak eskaintzen dira, eta 4 ikastetxek parte hartu dute, eta horietako 298 ikaslek. Eta, azkenik, euskararen nazioarteko egunari lotuta, 2022ko ekintzak, antolatzen diren hainbat ekintza diruz lagunduko dira, eta 7 eskari jaso dira, eta orain ari dira ebazten. Eskerrik asko galderaren bat puntu honi buruz. Orduan aurrera jarraituko dugu ere bai, 9. puntuarekin Euskaraldia eta Euskararen nazioarteko egunak. Nik emango dizuet honen inguruko informazioa. Azaroaren 18-tik abenduaren 2 bitartean ospatu da Euskaraldia, eta orain norbanakoen izen emate kopuruak emango dizkizue lehenengo, 2053 lagunek eman dute izena Irunen, horietatik 1554 ahobizi figura edo hartu dute, eta 176, eta 489 belarri presti izan dira, 124 gutxi gora bera. Entitatei dagokionez, 86 entitateek eman dute izena. Eta, pixka bat, Euskaraldian inguruko balorazioari dagokionez, aurreko urteekin alderatuta datuak apalagoak izan dira, baina ez bakarrik Irunen, Euskal Herri osoan izan dira datuak apalagoak, baina 2020koaren antzekoak. Talde eragilea 8 lagunek osatu dute, eta lanerako dinamika eraginkorra izan da. Helburu zehatz batzuk jarri zituzten hasieratik, eta ekintza gutxi batzuekin lortu da helburu hori edo erantzutea. Eta Euskaraldia eta Euskararen nazioarteko egunaren inguruan antolatutako ekintzen inguruan, 5 kultur jarduera antolatu dira aurten, bertsolaritza, musika eta antzerkia uztartuz. Ikuspegi artistikotik emanaldien kalitatea ona izan da, ikusleek hala baloratu dutelako, eta kopuru aldetikan ere erantzuna nahiko ona izan da kasu gehienetan. Kalean 2 saio egin dira, batetik bertso pintxoa eta bestetik Bentazarreko mutiko alaien emanaldia. Bertan bildutako jendeak ongi baloratu ditu bi ekintza hauek, baina batez ere Bentazarreko mutiko alaien kasuan komentatu jende deixente bildu zela eta jendea beraiekin abestera animatu zela. Eta gero bestetik Amaian antolatutako ikuskizunen edo asistentzia datuak emango dizkizuet. Batetik Erik eta Euin antzerkira 50 lagun gerturatu ziren. Gero bestetik Hirukortxe, azukre asko eta brandi gehiegi antzezlanera 120 ikusle gerturatu ziren, eta kantu kolore aurrentzako emanaldirako aretoa bete egin zen. Eta gero ekintzekin amaitzeko abenduaren batean Bidasoa Txingudi mugaz gaindiko partzuergoak antolatutako mintzodromoa egin zen Hendaian, eta 120 lagunek parte hartu zuten eta ekintza oso ongi baloratua izan zen. Eskerrik asko. Galderaren bat honi buruz, ez ere, aurrera jarraituko dugu, 10. puntua, zinema aurrentzat, ere euskara arlotik. Aurten estreinakoz zinema aurrentzat ekimena jarri da martxan, eta balorazioa oso ona izan da. Programak arrakasta izan du, eta azken saioan izan ezik emanaldi guztietarako sarrerak agortu egin dira. Antolaketa aldetik, uste dugu arrakastaren gakoak bi izan direla, batetik emanaldiak asteburuetan programatzea, eta bestetik kalitatezko pelikulak edo proiektatu direla.
Eta aipatu behar dugu komunikazioan ere indarra jarri dela eta horrek ere eragina izan duela. Hobetzeko puntuetan edo, igual agian sarreren kudeaketa, ze gertatu da, sarrera guztia banatu arren, emanaldi batzuetarako hainbat toki edo libre geratu direla. Jendeak igual hartu ditulako sarrera, baina gero ez delako gerturatu. Eta, ekimena berrira egingo balitz, buelta bat eman beharko litzaioke sarreren banaketaren kontuari. Eskerrik asko, miren galderaren bat honi buruz. Seguimos adelante. Control de órganos resolutorios, dación de cuentas de resoluciones de alcaldía y delegados y delegadas y acuerdos de la Junta de Gobierno local a 1 de noviembre a 30 de noviembre del 22. No sé si hay algún comentario al respecto. Aurrera jarraitzen dugu, galde eta eskaerak, ruegos y preguntas. Nos había llegado alguna pregunta, no sé si Fidel, si la quieres leer tú directamente o como ya la tenemos, la leemos desde... Vale, Pablo Mercedes. Desde el Foro Ciudadano preguntaban sobre la resolución de subvenciones del deporte escolar y el contrato de adjudicación de la gestión del programa de deporte escolar, si no me equivoco, Fidel. Y la pregunta era si el ayuntamiento percibía alguna subvención oficial del gobierno vasco, diputación o alguna federación y a qué importes ascienden en caso de existir dichas subvenciones. Entonces, en concreto, la resolución de deporte escolar hace mención a las subvenciones que desde el Servicio de Deportes se reparten a los centros escolares que participan en el programa. En este caso son 11 centros escolares. Y el contrato, a la empresa de gestión, que ya se comentó en la anterior mesa. Respecto a las cuantías, sí, la Diputación Foral de Guipúzcoa da una subvención de en torno, es por concurrencia, oscila, pero aproximadamente 55.000 euros. No hay más subvenciones, el resto del programa se sostiene por las cuotas de las familias usuarias, que vienen a ser aproximadamente 100.000 euros anuales, y la aportación municipal. No sé si con eso queda... Sí, perfectamente, aclarado. Gracias. Vale, Pablo, eskerrik asko Fidel. No sé si hay alguna otra pregunta. Lander. 2022 urtea bukatzen ari gea, eta urte berezia izan da. Nere galdera joango litzake bekei buruz. Ez dizut galdetuko zenbat eskaera egon dian edo, ze datu hori emantzen duten, baina azpimarratu behintzat gure taldeari iritsi zaiola zenbait zailtasun egon direla beka horiek tramitatzeko orduan. Eskaera egin dela, baina gero hilabete zailtasunak egon diala eta ebazpenak azkeneko momentuan iritsi direla eta horrek zailtasunak sortu dizkiela hainbat eragilei. Orduan, ze balorazio egiten dezuten baita ere kultura arlotik beken ezarpen hau urte honetan ze urte berezia zen eta ikusten dugu ez duela arrakasta gehiegirik izan, gehi egon dien zailtasuna pena bat izan da. Baina berze balorazio egiten dezuten. Ados esandakoarekin, Lander, diru laguntzak beti tramitatzerakoan atzerapenak edo tramitatze hor sortzen diren zenbait gai hau ez da aparte gelditu. Kontua zela aurten bete behar zirela proiektuak eta orduan gu ere nahiko gaizki basadegu horrekin, saiatu gara ahalik eta hoberena azaltzen eta baita ere saiatu gara modu batean edo bestean beste aurrera egiteko beste elkarlanak mahai gainean jartzea. Orduan gure aldetik egia esan da aurkeztu ziren 4 proiektu, kendu gabe noski labak zukaten eskubide aurrera garatzeko, bere proiektuak aurrera garatzeko. Batzutan gauzak ez dire garaiz edo gertatu behar direnean gertatzen. Oso urte zaila izan da, lan zama dela eta baita udaletxean, eta orduan hortan egon gara. Barkamenak eskatu dugu eta baita hemen ere eskatzen ditugu. Vale, eskerrik asko Eunate. Beste galderaren bat, Lander.
Bai, eskerrik asko Donat emandako azalpenengatik eta bigarren galdera izango litzake zer gertatzen da Olentzeroren etorrerakin, ze kexak entzun ditugu publikoki, gai hau behin baino gehiagotan ekarri izan dugu bai batzordetara, bai udalbatzara, eta kezkaz ikusten dugu entzun ditugun kexak. Usteet buelta bat eman bartzaiola, usteet begirune falta bat egon daitekela, edo behintzat batzuk begirune hori faltan somatzen dutela, eta nik usteet eragile horiek zaindu behar direla gure hirian. Ikuspuntu finantzierotik, behin baino gehiagotan baita ere plazaratu dugu gure kezka, ez dakit hori bideratu dan, diru kopurua hunditu dan, ez gara EAJ-koak bakarrak diru gehiago eskatu dugunok, ez? Beste talde batzuk, EH Bildu tartean, bere garaian Elkarrekin Podemos ere, eta nik usteet buelta bat eman behar zaiola, nahi baldin badegu, Olentzero mantentzea gure hirian. Ekonomikoki ez dakit aukera izan dezuten, hori zegoen diruko puru hori edo sobratzen zen diruko puru hori osatzeko, aher nola dagoen hori. Baina gure taldea oso kezkatuta dago, entzun ditugunak entzun eta gero, eta nik uste dut buelta bat eman bartzaiola bai edukiari eta bai formei. Eta igual denen artean, baina ekimen hau mantendu nahi baldin badegu Irunen, zeo zer egin beharko dugu. Bai, Lander, erantzungo dizuten nahi baduzu. Lehendabizi esango dizut, lasai egoteko, ez kezkatu, Olentzeroren etorrera egingo da, aurten eta egingo da datorren urtetan. Udaletxeko postura, brekin ez duzu izan behar, ez dezute izan behar inolako zalantzarik. Kultura arletik beti lan egiten da bide berean, eta bide hori Olentzero eta Mari Domingiren etorrera on bat eta polit bat egitea da, hori beti. Egia da, esan duzunen bezala, beti gauzak handiagoak, politagoak egin ditzazkegu, baina lana hor dago eta egia esan da gauza asko entzun dira, leku hau batzutan gauza batzuk esan dira, eta, beldurrik gabe esan dezaket esan diren gauza asko gezurra direla. Normalean beti gomendio berdina ematen dizuet lankidei edo politikokidei, ez dakit nola deitu, baina inolako dudak baldin baduzute edo zeo zer hortikan kaletikan edo entzuten baldin baduzute edo Twitterren zeo zer irakurtzen baldin baduzute eta me gusta eta retweet bat eman baino lehen, eman nahi baldin baduzute, baina nire ustez bide onena da arlora jutea eta arloan galdetu zer gertatu den jakiteko nola dagoen asuntuari. Aurten Olentzero eta Mari Domingiren etorreara inoiz baino handiagoa izango da. Kultura arlotik lan izugarria egin dute azkeneko hilabetetan etorrera mantentzeko, eta berriro esango dut, kultur arlotik lan izugarria egin dute azkeneko hilabetetan Olentzeroren etorrera mantentzeko, kultur arlotik egin da lan hori. Aurten izango ditugu Irungo atsegineko gigante erraldoiak, inoiz ez dira atera eta aurten egongo dira, bi aterako dira, bi baserritarrak eta, gehiago ateratzeko aukera egonda da, baina bi aterako dira. Beste agrupazio edo beste talde batzuk ateratzeko ere aukera egonda, eta kultura arlotik ere proposamen horiek bultzatu egin dira. Azkenean ez dira aterako, baina beste talde batzuk ateratzeko proposamenak egon dira. Aurten txondorra egongo da ere bai Olentzeroren etorrera, txondorra udaletxeak erosi egin du, 10.000 inguruko prezioa izan du, eta hori gehitzen da ere Olentzeroren etorrera. Eta guztia gehituz,
Eta zifra esango dut, ze gaur goizan prentxaurreko batean esan dut, eta ez daukat inolako problemarik, gardentasuna dela, eta noski ere esateko hemen komisio honetan, Olentzero eta Mari Domingueirien etorrera, ez dakit nun irakurri dut 5.000 eurokoa dela, baina aurrekontua 16.770 eurokoa da. Eta hori da, kultura arloak eta udaletxeak jarriko duen dirua Olentzero eta Mari Dominguiren etorrera egiteko. Beraz, berriro esango dut, azkeneko hilabetetan kultura arlotik lan handia egin dute Olentzero Irunera etortzeko, berarekin, mendira jundira, berarekin hitz egiteko eta mesedez eskatzeko Irunera etortzeko, ze agian kultura arlotik mendira juten ez baziren, agian Olentzero ez zegoen hemen. Beraz, agian eskertu beharko genioke emakume hauei Olentzero hemen egotea. Eta esan dudan bezala, aurten, hori, Irungo Atsegindako erraldoiak, txondorra edukiko dugu, beraz, nire ustez oso polita izango da Olentzeroren eta Mari Dominguiren etorrera, eta ez arduratu hurrengo urtetan berriro Olentzero etorriko da Irunera. Baina, aurrera. Eskerrik asko Borja emandako azalpenengatik, hainbat puntu. Bat, lasai aritu naiz eta kezka bat plazaratu, lasai galdetu dut eta gure kezka zabaldu dut hemen. Punto. Bigarrena, esan dezu, gezurrak entzun direla, nik ez dakit, ni ez nago kudeak eta lanetan, oposizioan nago eta nire ardura da galdetzea eta markaje bat egitea. Eta horregatik ekarriet batzorde honetara, kultura batzordera, entzuten ari garena kanpoan, nik uste dut bidezkoa dela ona ekartzea azalpen eske. Kultura arlotik segulako lana egiten dela, hori ez oain, inoiz zalantzan jarri, ez ni neuk, eta ez nire taldeak. Eta bueno, ezagitatu zen urteetarako aldaketak egongo diran antolakuntzaren aldetikan, baina hor badago beste faktore bat dela lehen aipatu dudana eta da begirunea. Eta baldin badago jendea edo eragile batzuk begirune hori sentitzen ez dutenak, begirune hori eduki behar da eta hirian ditugun eragile horiek, eta ez bakarrik beti gotxik, baita Trikitixa elkarteak, taldeak, joaldunak eta abar, senti dezaten bero hori. Antza denez ez da sentitzen. Ni ez nago kudeaketan, errepikatzen dut, ni oposizioan nago, eta nire ardura da, kalean edo prentxan edo irratsaiotan edo dana delakoan ikusten duguna, ona ekartzea eta azalpenak eskatzea. Nik uste dut hori gobernu eta oposizioaren jokoaren baitan dagoela. Eta berriz esaten dut, oso lasai, baina begirunea eduki dezagun batzuk besteekiko. Eskerrik asko, isilduko naiz eta egu berrion eta urte berrion. Bai, Lander, barkatu, agian ez da, agian nire erroa izan da eta agian euskararekin daukan gaitasuna ez da bikaina, lasai esan dut ez urduri ikusten zaitu dalako, baizik eta normalean, cuando alguien dice estoy preocupado, yo en castellano digo tranquilo, no te preocupes, no porque te viera nervioso. O sea, esa era por eso he utilizado lasaitasunaren hitz hori, pero el significado no era que te viera nervioso, pero ante una preocupación digo tranquilo, no te preocupes. Esa era la única expresión. Eta niri perfecto iruditzen zait, zure galderak eta zure markaje hori, zure galderak edo markaje hori egiten duzunean, normalean erantzun bat egoten da. Eta ya está. Vale? Eta gu berrion eta urte berrion zuri ere bai, Lander. Galderaren bat edo, eunate, segundu bat jokin, mesedez. Nik azkenean esatea, eskertzen dugula baita azalpenak emateko aukera, naiz eta kanpotik etorrita edo hemen ekarritak alako kezkagatik, baina, lehen egia lehen aitortu dugula, gure teiatuan zegoen akatz bat, kasu honetan nik argi esaten dut ez dala horrela izan, eta beste barne hor gaiak izan dire, eta nik uste ez dala bakarrik hor
elkarteen edo elkarte baten ikuspuntua baizik, eta igual hemen pertsona bakarrena dela, eta hortan berarekin saiatu gara hitz egiten eta gauzak azaltzen, baina egia esan da, agian inkomunikazio arazo bat dago, baina kasu honetan bai, penakin ikusten dugun sortu den hor kezka, guain dela ja, aste batzuk daramatzagula, baina bestaldetik lasai gaude, guk gure eskutan dagona egiten ari gera, nik hemen ez dakit ibilbidea nolakoa izan den, baina hemen 2 urte edo 2 gabon pasa ondoren, ziur nago aurrera jungo garela olentzeroaren etorrarekin, baina baita entzuten antolatzaileen ikuspuntua, askotan ez da diru kontua baizik, eta beraiek nahi dutela mantendu neurri berezi batean, eta horrek baita esanet entzute aktibo hori egin dugula. Eta sortu diren arazoak nik uste izan direla kasu honetan ez elkarte batekin, baizik eta pertsona batekin, berarekin egon garela askotan, pasaren ostiralean ere, eta espero eta aurrera egitea, baina ez da bat ere erraxa izan azken hilabeteko bidea. Besterik gabe aipatzeagatik. Honat eskerrik asko, Jokin. Ez, besterikan gabe aipatu nahi nuen guri ere iritsi zaigula kezka hori, guk ere badugula kezka hori, baina, por supuesto, daukagula kulturarloan lan egiten duzuen profesionalengan konfiantza osoa, baina, bai egia, entzuten dituzunean gauzak eta irakurtzen dituzunean eta komunikabideetan eta sare sozialetan argitaratzen direnean, horrelakoak gertatzen direla eta horretarako gaude eta oposizioan jarduten dugunok horrera eta hau da gure lana onera ekartzea galdera horiek, ez? Eta komentatzea hori besterikan gabe, hori airean dagoela eta gatazka bat irudikatu dela eta ja entzun ditugula azalpenak eta eskertzen ditugula. Eskerrik asko, Jokin, bai Miren? Bai, nik aipatzea, Landerrek aipatu duela baitare gurekin hitz egin zutela ere bai, eragile ezberdinek honen inguruan, oposizioan geundenean, gobernuan geundenean ere bai, eta azkenan, kultura arloarengan erabateko konfiantza, eta baitare, gobernutik ere jarretzen dugu gai hau, eta ondo kudeatu da, dudarik gabe, Olentzeroaren etorrera polita izango dugu, gainera onditu egin da, urtero pixkanaka, eta gero bai, gonbita bat egin nahi dut hemen, jakin dezaten elkarteek, agian ez dakite, baina elkarteek eskatu dezakete hemen parte hartzeko, eskari bat imarute erregistroan, besterik gabe, honea etorri, eta zalantzak baldin badituzte, hemen bertan plazaratu ditzakete, argibideak eskatu, eta hemen da udaletxeak herritarrentzat eta elkarteentzat eskuragai jartzen duen espazio informatibo bat publikoa grabatzen da, eta orduan alderdien bitartez edo prentsaren bitartez edo sare sozialen bitartez gauzak egin daitezke, baina agian bakoitzak bere kabuz egin ditzake aurrez aurre, honea etorri eta hemen planteatu beste elkarte batzuek egiten duten bezalaxe, honea ekarri beren galderak eta hemen azaltzen dira. Uste dut erresago izango dela baita ere gure artean harremana horrela egiten baldin bada, orduan gure aldetikan gonbita egin genuen dagoeneko elkarte horiei zuzenean etorri daitezela honea, beren arazoak eta kezkak plazaratzera eta hemen argibideak jasotzera. Eta, badakigu ez dutela egin, eskaera hori, baina, berriz ere, konbidatzen ditugu gauza bera egitera, erregistroz eskatu, bertan egoteko, eta beren kezkak eta zalantzak hemen plazaratzeko. Bale, eskerrik asko, Miren, bultatuko hitz egitera, bai? Bale, Lander. Nola, lehen esan duzu ja bukatu zenula, bai? Bai, baina beste interbentzio bat ez duen espero, eta behar duta ikusten den burua hitza hartzera. Etxe beste Andereari, gu talde bezala autonomia dakagu, bideratzeko nahi dugun bezala galderak nola zuzendu, nori zuzendu eta nora zuzendu. Hori ezin diguzu ukatu, hori argi dago. Baita ere esan, beste kasu batzuetan, eta atzo bertan aipatu non, mai honetan, idatziz ere jarri naizela kontaktuan, ongizate arloan, kasu honetan, azalpen eske, eta ez zaidala erantzun idatziz azkeneko galderari, beraz,
guk ere helduak gea eta uste dut badakigula noiz, nola eta nori galdera egin eta eskaerak egin. Ez dago arazorik eta gero elkarteek posible baldin baute batzordera etorri, ez nekien, baina ondo dago badakitu dalbatzan bai con el turno popular que existe esa posibilidad, baina hori ja beraien esku dago. Besterik ez, guain bai urte berrion. Lander, eskerrik asko. Beste galderaren bat edo beste komentarioren bat? Ez? Bale, egu berrion eta urte berrion itxoin, Fidel. Itxoin, mesedes, Fidel daukala beste galdera. Espera un segundo, Fidel. Dime, adelante. Sí, como capítulo aparte, dar la enhorabuena al trabajo que se ha hecho tan específico y tan detallado de todas las actuaciones que van a hacerse durante estas fiestas, dirigidas en su mayoría a los jóvenes, a los niños, que son los que más lo viven. Y desearos también a todos pues unas felices fiestas en Urte Berrión. Pues muchas gracias, Fidel. Como veis, también para el programa tenemos cal y arena, así que salimos todos contentos. Eskerrik asko guztioi eta beste bat arte, agur.